bueno, Kataluniak gaur hasi e, duen bidea, konfrontazio bakarrik e, darama, eta guk noski sozialistok, euskal sozialistok ez gaude batere ados adoz bide horrekin. Ez? Gainera gau, gur daukagu gure esperientzia hemen euskadin, orain dela ez hainbeste urte, hemen bizi ginen egoera oso bardina, eta guk uste dugu er, ezberdinen arteko akordioak beharrezkoak dira, gero eta gehiago eta bide hori bakarrik banaketara daramala, ez? Horrezegaitik guk defendatzen duguna da autogobernua Espainiaren barruan eta Europaren barruan. Hori da guretzat bide bakarra eta hori defendatuko dugu. Eta gainera espero dugu Kataluniako herria eh, erantzun kizunez e, eh, eta galdeketa honetan eta momentu historiko honetan e, eh, arduratzu jokatzea.